naiz, Ornitolan enpresakoa. Hemen gaude Nogalera parkean, Burlatan, eta erakutsiko dizkizuegu hemen bizi diren burduntziak eta sorginorratzak, odonatoak. Intsektu berezi batzuk dira hemen bizi direnak, ibai ekosisteman. Eta gure intentzioa edo gure nahia da zuek hauek ezagutzea. Sorginorratzak edo burduntziak odonatoen taldean sartuta daude. Odonatoak intsektuak dira, 6 hanka dituzte, eta azkenean ezaugarri bereizgarri batzuk dituzte eta horien bidez identifikatu ahal ditugu. Orokorrean gorputz luzea, begi handiak, antena txikiak eta lau hegal transparente dituzte. Esan bezala, odonatoen barruan baditugu sorginorratzak txikiak direnak eta burduntziak handiak direnak, handiak eta indartsuak direnak. Sorginorratzen kasuan, leku batean pausatzen direnean, hegalak batera uzten dituzte. Lau hegalak batera uzten dituzte. Baina, burduntziak posatzerakoan edo pausatzen direnean leku batean, lau hegalak ez dira legatzen edo, geratzen dira lau hegalak ikusgarri. Gero beste ezberdintasuna da begien posizioa. Sorginorratzetan bi begiak bata bestea, bi begiak hurbilduta daude, bata bestearen kontra, eta sorginorratzetan begiak bereiztutak daude. Gero esan bezala, batzuk indartsuak dira, besteak finak eta txikiak. Hori ere ezberdintasun nabaria izaten da. Hemen ikus dezakegu Calopteryx xanthostoma espeziea, hegal urdinak ditu, eta oso erakargarria da eta oso ohikoa gure ibaietan. Espezie bioindikadore bat da, beti aurkitzen dugu ur garbietan, ur oxigenatuetan, eta ibai batean ikusten dugunean, esan nahi du ibai horrek kalitate handia duela, ez? Gainera beti egoten da ibai ertzeko basoan dagoen landaredian, jarrita edo pausatuta, eta honek ere esan nahi du ibai ertzeko landarediako mantenduta edo kontserbatuta dagoela. Oso territoriala da espezie hau, beti dago territorio bat edo bere lurralde txikia zendatzen, beste eharretatik. Eta, pixkat hori izango zen historioa. Gero esan beharra dago, espezie hau aurkitzen dugula Europako hego-mendebaldean bakarrik, eta, hemen Iberiar penintsulan aurkitzen dugun espezie bat dela, ez? Burduntziak eta sorginorratzak intsektu ez, beste intsektu ez elikatzen dira, eta normalean elikatzen dira bai euliz, bai eulitaz, bai eltxoetaz. Hau kontuan hartu behar dugu, zeren badira guri kaltea egiten diguten intsektuak, eta ematen du kontrolpean, mantentzen dituztela intsektu hauek. Sorginorratzen ehizak estrategia, burruntzien estrategiarekin konparatuz ezberdina da. Normalean, sorginorratzak eratzen dira enbor batean edo landareetan, pausatutak, eta ikusten dutenean presaren bat, handik hegan egiten, harengana joaten dira eta harrapatzen dute. Eta normalean itzultzen dira berdinera, pausatuta zeuden lekura, intsektu hori jatera, ez? Burduntzien kasua ezberdina da, normalean burduntziak hegan egiten pasatzen dute denbora, eta harrapatzen dituzte ingurunean hegan egiten ari den beste intsektu batzuk. Eta kapazak dira normalean intsektu horiek hegan egiten ari diren bitartean jatea. Hemen aurkitu dugu plastikozko hondakin bat. Gogoratu gure ibaiak mantendu behar ditugula, garbi mantendu behar ditugula, hemen bizi den fauna eta flora mantentzeko edo, ez? Azkenean ona agertzen diren hondakinak ez dira bat ere onak ekosistemarentzat, eta ekidin behar dugu hauek ailegatzea, ez? Leku hauetara, eremu natural hauetara. Bete beharra da hauek biltzea eta ona ailegatzea, ekiditzea, ez? Ona ailegatzea.
Orduan, gure odonatoak edo gure fauna edo gure flora mantendu nahi badugu, gure bete beharra hau da, ez? Bukatzeko, esan beharra daukagu, urtero saiatuko garela hemen Nogalera parkean edo Ibai parkeko beste leku batzuetan odonatoei buruzko jarduerak egiten, eta animatzen zaituztegu hauetara etortzera, eta azkenean intsektuak ez dira oso ezagunak, eta uste dugu oso garrantzitsua dela hauek ezagutzea, hauek kontserbatu ahal izateko eta garrantzi handia daukatelako gure ekosisteman, ez? Orduan, pixkat hori, ez? Esatea, aprobetxatu behar dugula gure Ibai parkea oso ondo mantenduta dagoela eta fauna eta flora oso ugaria dela, eta hauetaz ezagutu behar dugu eta maitatu kontserbatu ahal izateko.